Agur bero bat berriro Zarauztik, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Amaitu da, aurtengo Euskotren Liga, Zarauzko ikurriña, ere San Juandarrek irabazita, ligan estropada bat izan ezik denak irabazi, erreginak izan dira orain, ikus dezagun nola amaitzen den Zarauzko bigarren jardunaldi hau gizonezkoentzat, Euskolabe Ligaren 15. jardunaldia da, guztira 19 estropada ditugu, goiko leia argitzeko, eta lehen jardunaldian atzo hemen, Urdaibaik errenta ederra, 8 segundo eta 24 eunen, 19:48 Urdaibairen demora, bigarren Hondarribia, hirugarren Zierbena 20 segundura, Kabo laugarren 23. Hauek ohorezko txandan izango dira gaur. Oriok 29 segundu galdu zituen, eta Donostiarra, Santurtzi eta Ondarroarekin batera bigarren txandan izango da. Eta orain lehenengo txandan, atzoko lau apalenak, San Pedro, Tiran, San Juan eta Kaiku. Orden horretan ez, baina horrelaxe dira baita ere, sailkapen nagusian, gogoratu nola diren gauzak. Urdaibaik 146 puntu ditu, 7 bandera, baina 9 jardunaldi irabazita. Hondarribiak 146, 10 puntuko tartea dago, 15 Zierbena, garaipen batekin, eta 31 puntura Orillo ere, garaipen batekin. Santurtzi 5. da Kabok ere gogoratu baduela bere bandera. Metro bateko olatua eta haizea orain ekialdeko ikutuarekin Ibon hor aldaketatxoa bada. Bai, gaur ere, mare aldaketa, haizea pixka bat gora ekartzea eragin du, ekarrialdia, eta gainera, haizeak gora etortzarekin batera oso ohikoa da, orain abuztuan eta irailean eta iparrekialdeko joera hartzen du. Eta begira hor, Molearri inguruak eta zuri bazterrak, horrek esan nahi du, badela horre katza. Prest dira lau traineruak, lehiak eta batzordekoak erne, epaiak ere bai, bandera txuria, astear da Jaun Andre Olen txanda, bai! Bale, koa irutu zai? Bainiri ere bai. Ondo ba, hobeto horrela. Lehen kaletik San Juan, bigarrenetik Kaiku, hirugarrenetik Tiran, laugarrenetik San Pedro. Ea ze gertatzen den. Asko dago hemen jokoan, batipat matematikoki ez gestea San Juan eta Tiranen artean. San Juandarrek puntu bateko altxorra badute. Baina handiagoa izan zuten eta astez aste, estropada, puntu bat jaten izan ditugu Galiziarrak eta hortxe dituzte orain gain gainean. Irtera, beste egunetan bezalakoa ez dute eman, eta San Juandarren eskifaiari dagokionez aldaketa bat egin du, Bakarra Etxabek, Imanol Arregi, sartu da 5. tosta baborrean, Xabi Fernandez, veteranoa, geratu da lehorrean, eta gainerakoan, mutildanak bere tokian direla. Atzo bezala hiri arte patroilanetan, mantendu egin du Etxabek. Bai, jauna. Eta irteratik gaur beste datu bat, Tiran oso irtera kaskarrak egiten izan dugu, eta gaur lehian dira, momentu honetan San Juan segundutxo bat atzetik. Alde horretatik, gidoia aldatu eginda. Eta gaur nolako Kaiku ikusiko dugu, atzoko Kaiku tristeura, edota pixkat piztuko ote dira, Ibon? Aldaketa dezente egin ditu, kortak mutil bakarra sartu du, Andoni Pedrosa, 5. tosta baborrean, baina estriborrean Iglesias gora eraman du, espaldara, Mielgo maztatozara, bere tokira, Asier Alonso estriborretik baborrera, eta Angel Mari Rodríguez, hankerak du, eta beste aipagarria, Mielgo getxoko estropada oporretan zela, este honetan, oporretan, karpintero omen dago, alakantea. Ezin sinistu. Ezin du sinistu. Gulegezarrekoak izango gai, presidentea berak konfirmatu digu, eta, gauzak aldatzen ari direla. Gulegezarrekoak. Bueno, hau mundua. Hirugarren kaletik Tiran. Eta Tirani buruz, gaur, Benjamin Vázquezek, egun garrantzitsuari begira, 3 aldaketa, Ibon. Bai jauna, babor estriborrean 2, Eloi Otero 3. tostan, eta Boubeta, espaldan Martin Nobez mugitu da 3. 4. Eta baborrean sartu duena Julio Rodríguez, 5. Adrián Meira, ora, espaldara ekarrita. 3 aldaketa egin ditu, baina dantza oso gutxi egin du, eta tosta horiexek mugitu ditu Benji Vázquez. Bizkarrezurrean mugimendu gutxi.
Bueno, Kaiku sendo, San Pedrori gaur hortzak erakusten, tiran bira eta arki gorria San Juan darrentzat orain brankaz, 3. minutura goaz 5 segunduko atzerapena. Bueno, guazen San Pedrotarren aurkezpenarekin ibon. 3 aldaketa, eta hoi bezala arozteik, tostako aldaketak bakarrik egin ditu, Joa Inazio Rodríguez sartu da, hortxe gerriko tostan, 3. alegia, Jonander Agirre espaldara, eta Aitor Altza, hoi bezala, estropada bakarra, normalean igandean egiten du gainera estropada, eta baborrera ekarri du. Josu Beristain gaur, aurrekalari, atzo espalda estriborrean, aritu zen mutila. Kaiku aurretik, Ibon, San Pedro bere mailan, hauen artean zelkapenean goiti dena da, 57 puntu Kaiku 50, Tiran eta Kaikuren artean, Tiran eta San Juanen artean 2 segundo orain, baina biak atzean geratu dira, Ibon. Biak atzean eta hau berria nola betzateko, Kagotxarteko gidoi hori aldatuta, orain arte San Juan ikusten genuen aurretik, eta gaur Tiran. Bueno, bagoazen orain Benjamin Vázquezekin. Sara Gandarak hitz egin du Tirango prestatzailearekin Getariako kaia. Sí, bueno, ya hace muchas jornadas que el objetivo es ese. Y bueno, poquito a poquito lo estamos consiguiendo, pero bueno, seguimos últimos, o sea que los pies en la tierra y hay que seguir trabajando y no despistarse. Un mínimo despiste te puede llevar a quedarte otra vez atrás, relegado. Entonces hay que estar muy atentos y intentar eso, salir de esta posición, seguir haciendo las cosas bien y bueno, poco a poco. Quedan 3 regatas, o sea que no hay margen. Bien, a ver, la de casa siempre es, la gente va extra motivada, es nuestra regata y bueno, ahí ya no hace falta mucha historia, es nuestro campo, nuestro mar y ahí intentaremos, como siempre, pues hacerlo bien e intentar el mejor resultado posible, pero bueno, el objetivo era todas estas regatas ir recortando y llegar en posición de estar por lo menos empatados, entonces hoy ya tendremos que apretar para llegar ahí y allí, bueno, a darlo todo. Ez dutzen ari dira, San Juan ere hortxe da, ea maniobran gertatzen den. Kaiku San Pedro Kaiku aurretik eta balizak hortxe dira, Ibon. Hori da, gaur San Juan atzetik da, baina oraindik estropa da, eta hori ez dakigu, horra askotan entrenatzaileek gauzak aldatzen dituzte, guk ikusi gabe, arraunak direla, besteak direla, behar bada, eta ez dakit benetan, esate baterako badakigu atzo Kaikuk, arraunak ikutu zituela. Bai, gaur beste maila bat ematen ari da. Ea orain poparean, zer gertatzen da. 5 eta 12 Kaikuk, San Pedro parean, eta Tiran eta San Juan, hortxe, ematen du San Juan darek, ez dutu dutela pixka bat. Tiranek ziago honik ez du eman, Nik etortzeko nahiago dut, orain, nahiago ditut, lehorreko kale hauek, nahikoa sakonera bada, eta zerak olatuak eixiago markatzen duela. Parean dira, irtera honetan, San Juan eta Tiran eta San Juan, eta ematen du branka aurretik sartzeko aukera ona duela San Juanek. Poparean ongi moldatzen den taldea da, teknikoki eta bat, San Juan. Orain Tiranek hartu ordea, olatua. Olatu hartu eta begira, ontzi bat. Gaur beste Kaiku bat, dudari gara. Bai. Beste Kaiku bat ikusten ari gara. Mira, Tiran nola, San Pedro eta Kaikuren gainera nola etorri da. Atzo baino, popare giro gehiago dago gaur, San Juan bera ere begira, 4 segundora lehenbiziko kaletik. Oraindik zabalik dago. Bai. Era bat zabalik dago lehia, lehendabiziko protagonista ekarriko dizuet, Xabier Arrara, San Juan, egunon. Kaixo zara, egunon. Horixe, oraindik hau ez dela bukatu eta aldeak ez direla oso nabarmenak, Ez, egia da, guantxe bertan ikusten da, parekotasun hori atzore bai ala izan duzen, oso estropara polita egin zuten gure mutilak, eta aldeak oso motzak izan duziren, eta hori da, gaurkoan ere bai, azkenean, gure ario zuzena tiran da, ez da ere ez asko gehiago, eta gaurkotan tatzokoan ikusten nahi da, ez. Azkenean olatu pare bat izango da hartzen duenak, ustete tandera basiko dura. Eta, guk gai gehan gaurkoan beti horrela gabiltza, baina, guk mutila bezain gogotxo etorri geha, osea, bukaerate ilusio horrekin ibilduko geha. Hori alda gaurko gakoa, poparian asmatzea, Xabier? Ba, gaur ere bai bata ez zuen
inorrek nahi, gehiago nahi zuten 2 eta 3. kali hori, eta, bueno, azasketa hori da suertatzen dana, baina, bueno, burrukatu egin behar da, eta guantxe hola dia, ez, motiak burrukatzen nahi dira. Egia da demoraldian zehar, hobeto jungea brankaz poparia baino gehiago, baina, bueno, gaur poparian olatu bek gai gehan hartzeko, eta esatizut, ilusiak egin daude mutillo bek, gaur ere bai Imanolek debuta egiten du azeten, gogutxu datoz, atzo izan zioten Ariz Rialei berurte betetzea zirela, emaitzon batekin ospatu, eta gaur gai gehan, eta denak ospatzen dugun, eta bateleran garaipen hori ere bai. Ilusioz gainezka bai, baina alarma gorriak piztu aldira, Xabier. Bai, zatik emaitza hor dago, ez gorko puntutxua. Gaur ez badego ez bakia gai izaten, berdin izango inake, eta joan da datorren astean Galizira goaz, eta estropararen moi beti saiak izaten dira, ez? Binon esatizutez, burrokan egin behar dugu, epi da guantxe berda nola datoz, ez? Osea, ilusioa ez dugu galdu behar, eta errenta galtzen baldin badago gaur ere bai, urrengoan burrukatza joango gara, ziur. Eta haizu, ospatzeri baldin badago Galizian, zergatik ez. Hori da, eta hau ez da bukatu, sorterik onena, eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Egan egiten, ari da San Juan. Egan egiten, ez du sinistuko orain ikusten duena Arrasaunak, ze luzea egin duen San Juan. Beira, guztiei, tiran bederatzira. Esan du lehenbizeko kaleatza, jola dutak niri bai, lehenago esan du. Zergatikan, nahikoa sakonera bada, eta ura berantz dela, olatuak, iritzat, besta baino gehiago altxako bera. Tiran asko sufritzen, haientzat psikologikoki momentu hau oso gogorra, ikusi San Juan atzetik nola etorri den. 4 segunduko atzerapenarekin ziren, bai Tiran eta bai San Juan maniobran, eta lan erditara errenta ikaragarriarekin dator San Juan. Hauxe du unea, hau aprobetxatu behar du. Urrengo zen Galiziara guaz, hauxe du unea San Juanek. Olatuak ederki aprobetxatzen. Gaur dute eguna, hau aprobetxatu behar dute. Segi bukatzen, den Saboia! Burua hotz behar dute. Hor duzue. Arra, gainean sartuko gara ekipo! Iriarte. Bai, gainean. Arra, listo! Gainean, Erne. Erne, nivela! Listo! Argiziagoa, Luze zoragari egin dute. Nola etorri? ¡Qué buena equipo! ¡Vámonos! 10 eta 11 San Juan entza. Lan erdita. Martillo, Ea orain erortzen da talde hau. Gaur dute eguna. Gaur. Egin beharra dago. Gaur. 10 eta 16 San Pedro, 10 eta 19 Tiran eta Kaiku. Piskat erori da Kaiku bera ere bai, luze honetan poparia. Eta hemen Galiziarra. Estropada erdia oso maldan gora dute orain Tirangoe. Orain San Pedro ere zer izango du. Puntua daude jokoan. Gaur gauza dauden bezala bukatuko balitz, 2 puntu gehiago, bat orain duena gehi 2, eta tartean ere Kaiku sartuko balitz, agian erabaki horra litzateke gaurko eguna San Juan darren alde. Egoera aprobetxatu behar dute. Lehen ere aipatu dugu, batez ere, 3. luzean, izaten dituela eragozpenak, talde honek, nik pentsatu nahi dut, orain Tiran 10 segundura ikusi dita, horrek ikeragarrezko espoa emango diela, eta dagoeneko Etxabek Iriarteri izan diola, burua hor, segi horretan, ez beste zer egin, burua horretan, eta gainera gero etortzeko kale hona daukate. Orain sufritu egin behar dute. Eutxi. Gero, orain ondo etorri baldin badira, posibilitate denak dituzte berriz ere, azken luzean ongi aritzeko. Jon Basabe, Kaiku, egunon. Bai, egunon, Sara. Beno, lehen da biziko luzean, beste Kaiku bat ikusi dugu, atzogarekin alderatuta, baina poparian orain ez dute asmatu, Bueno, baina atzo bezala, apurren nekatuta gaude ja, Demoraldia, luze egiten zaigu, eta, bueno, baina gaur borrokan, eta ia Tiranekin zelan gelditzen gara. Aldaketa batzuk eta asko egin dituzu tripulazioa. Bueno, bai, tripulazioa aldatu da, postu, 3-4 postu aldatu dugu, baina arraulariak atxokoak dira, berdinak. Bueno, hortze borroka bizian gaurko honetan Tiranekin. Jon, galdetu nahi nizuke hauteskunde prozesuaz. Kaiku dago hauteskunde prozesuan murgilduta, onuragarria edo nola ere. Bai, eta bueno, ilusia guztiarekin, 3 plantza ditugu, prozesuan, eta bueno, ikusiko dugu nortzuk ateratzen den, baina hori ona da, beti da ona jendea prestatzea lan egiteko.
kluba bizirik dagoenaren seinale. Ba hori da, bai, hori da. Oso bizirik eta jendea ba, klubarekin ados eta hor jarraitzen. Bueno, ba ikusiko dugu nola bokatuko den hau. Sorterik onena, eskerrik asko, Jon. Ba, eskerrik asko. Bueno, Kaiku begira orain 3. sartu da, eta momentu hau oso ona da San Juandarrentzat, eta benetan larria Tiranentzat. Gaurkoa bukatu eta beste 2 estropada bakarrik falta izango dira. Galiziaren ontzira goaz! ¡Quédame! ¡Apretarme abajo, Apache! ¡Aprieta, para! ¡Aprieta, Apache! ¡Vaya! ¡Ahí! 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 ¡Apriétame esa prueba, Berto! ¡Aprieta! Hauentzat ere egoera berria. Hasieratik izan du, gaur gidoia nola aldatuen. San Juan, irteran ere, atzean geratut. José, estiro largo, estira. Final. Final. Kinka larrian Tirango kuadrilla. Eta denboraldiko momenturik garrantzitsuenean San Juandarrak ere bai. Baina hauentzat gaur baleko eguna izan da, orain artean behintzat eta 14. minutura goaz, Ibon. Hori da, orain beste minutu bat. Hori eskatu behar du Patrick, beste minutu bat. Utsi denbora pasan, balizara eritxe arte. Balizara izten badira, helduko dira eta poparean. Tekniko giondo moldatzen da, poparean San Juan. Begira, orain gainera, horrenta ondituz. Bai, 13 Kaiku tartean sartuta, 13 segundu oso tarte handia da. Lehen kaletik poparian oso ondo etorri da San Juan, eta gaur ikaragarrizko aldaketa beharko luke, gaurko estropada honek, txanda honek, San Juanek kale egiteko. Orain kontzentrazioa behar dute hauek, Patroiari obeditu. ¡Remada! Baina lan erditan San Juanek San Pedrori 4, Tirani 7 eta Kaikuri 8. Orain Kaiku 12 da eta Tiran 13. Hor kontu nola baita estropada bitan bustatu da, eta puntu oso garrantzitsua daude jokuek. Irure izan, orain 3 leudeke San Juan da Tiranen artean, baina? Hola, buruz eta bapatean esango nuke Brancas, San Juanek 3. luzerik onena denboraldian zehar gaurkoa duela. ¡Final, Dana! ¡Oh! ¡David! ¡Oh! ¡No hace falta! ¡Oh! ¡Final! ¡Oh! Balizaren gainean dira ba, ¡Oh! 1 metro. ¡Oh! ¡Final! ¡Estribón! Gero oso garrantzitsua da, luzeari ondo ekitu. ¡Aritzekin, Eta olatu etortzen ezpada, segi etorri arte lanean. Ez zait iruditzen gaur San Juandarrak eroriko diren. Auspotuta dato, sinistuta. Horreño Barreras. Ezin dute utxe egin ziagoan. Ondo, maniobran, 15 eta 45. Hiru terdira San Pedro. Kaiku bigarren kaletik 13ra, Tiran 14ra. Tiranentzat une honetan mirarietan pentsatzea zaila, helburua Kaikuri pasatzea. Kaikuri pasatzea. Puntu bat hor dauden egoera honetan salbatzea. Eta orain oso urruti baitaude begira. Maniobra ostean 17ra, ziabogan 14ra ziren, eta begira, olatu bat edo 2 gehiago izango ditu aprobetxatzeko San Juanek. Eta joango da. Orain kontua da, Kaiku eta Tiranen artean, eta zer den, destino edo San Pedrok ere, kiltza edo zerezana orain. Jaime Boubeta, Tirán, egunon, buenos días. Hola, buenos días. Puede ser un día trágico el de hoy para Tirán, Bueno, importante por lo menos que pasar ya Kaiku para que solo sea un punto y bueno, todavía tenemos margen en Galicia, un par de puntiños. Es cierto que las regatas también se van agotando, queda poco tiempo, Jaime. Sí, bueno, está claro que pasar ya San Juan va a ser muy difícil, por lo menos que no sean 3, si quedamos ahí a 3, entonces sí que esa no hay remedio. Si logramos pasar a Kaiku, pues bueno, estaríamos ganando alturas de Galicia empatados. Parece algo difícil viendo los tiempos, ¿no? Cualquier empopada buena os podría poner delante de Kaiku. Sí, pero bueno, estamos ahí 2-3 segundos. Yo confío en que podríamos
que sí, que tenemos que coger a Kaiku. Hay que coger a Kaiku, intentar perder los menos puntos posibles y llegar con algo de vida, ¿no?, a la regata de casa. Sí, bueno, tal como van las cosas, llegaríamos a casa pues con un margen de ganar en casa y en Cabo. Y quedaríamos empatados y bueno, ahí habría que haber un número de victorias sobre San Juan, empezaríamos con la calculadora. Y con el encaje de bolillos. Suerte, gracias. Gracias. Kalkula gailua. Ez dakit ondo egin dituen kontuak, Bai. Orain, estropadaren atarian puntu bat. San Juandarren alde. Gehi gaur, une honetan, une honetan 3. Gutxienez ematen du 2 izango diren. Beraz, noski matematikoki posibilitateak hor daude, baina oso zaila, aldapa ikaragarria izango du. Azken asteburuari begira Tiranek matematikoki ez jaisteko. hor 2 puntu erabaki hor, orain txari dira joan. Begira orain, San Pedroren San artean, Pedro San Juanen parera etorri dela, puntu bat eta bestea Kaiku eta Tiraren artean. Hori da. 2 puntu erabaki hor daude. hor dudari gabe. Nik uste dut gaur dagoela, Gaur dela jetxiraren gakoa, uste dela azkeneko minutu terdi Eta da. luze honetan, ematen du San Juanek ez duela aurkitu nolabaite bigarren luzeko errestasun hori hor olatuekin, orain artean. Txandako azken protagonista, bizkor. Oiarzabal, jauna, San Pedro, Olivia, egunon. Egunon. Eta hemen pantaiari begira izan ere, gainean etorri zarete, Bai, ondo dira 6 segundora, baina eskeneko 3. kalea pixka sartu geha, eta hortxe gabitza parian, segundu bat atzetik, uste bukaera arte ole ibiliko diala. Ezin ukatu zeuen egoera San Juan Darrena baino hobeagoa dela. Bai, beren egoera ez da oso ona, Hoi nik ez dut inoiz desiatzen, porque buruak asko lan egiten du, eta, bueno, guria lasaiagoa da, baina, a ber, ze pasatzen. Lasai zaudete, hau bukatuko da ja, aste bukaera hau, eta Galiziaren ondotik, Kontxako sailkatze estropada horretan, pentsatzen ibiliak egongo zaretez. Bai, datorren astean jun Galizia, viaja bat hona egiten dugun, estropadatzuk onak egiten ditun, eta oste hona behi da. Sorterik onena. Eskarrik asko, agur. San Juan ondo dator. San Juan eta San Pedroren arteko burruka hor da, urrezko puntua dago hor tartean. Kaiku eta Tiraren artean ere hor 2 segundo. Kaiku Tiran baino bizkorrago dator. Eta hor 2 puntu oso garrantzitsu daude joko. Gaur salba daiteke, San Juan, hor da. Eman eta eman aurretik dator San Juan. Ondo utzi San Pedroren enbata horri, Aurretik da San Juan. Txanda irabaziko du eta Tiran 4. da, Erne. San Juan aurretik. San Juan bai. San Juan! Begira mutilien posa. Azkenean bai. Eta Kaiku Tiraren aurretik. Kaiku garbi Tiraren aurretik. Haze nolako kolpea, 5 segundu bizkorrago dator Kaiku 3. Bai Kaiku! Eta orantxe dator 4. Tiran gaurko galtzaile handia. 28 segundora Tiran. Nola aldatu den gidoia. Ze aldaketa harrigarria jaun Andreok. Azken estropadetan Tiran. Puntutxo bat. Aurre hartzen ari zen, gaur San Juanek patipat bigarren luze zoragarri bat egin du, Brankaz 3. ere oso ondo joan dira, eta 20, 40, 67, hor da San Juandarren denbora, eta 4 puntu gutxienez bai San Juandarrentzat, tarte handia da gainera, San Juanek Tirani 28 segundu 4. Agian beste norbait ere eror daiteke hortartera. Gertaliteke. Ez da erresa, baina gerta daiteke. Eta egun izugarri ona gaurkoa San Juandarrentzat mailari eusteko leia horretan. Une honetan, 4 puntuko abantailarekin joango lirateke Galiziara. Ez da txantxetakoa, ibili diren bezala, ibili eta gero. Hori da, puntu bakarrera etorri eta zer den kirola, puntu bakarrera etorri eta nola gertatu den, hau izango daulatu behira. Hemen, zoragarria, hori da, hor joan dira, eta hortik aurrera, nik uste dut gaur sinistu egin dutela, gai ikusi dutela haien burua eta egan egiten joan dira nola gainera.
Bueno, jaun Andreok, lehen txandan hemen Zarauzko Ikurriñaren bigarren jardunaldiak San Juanek eman du kolpea, 20 eta 40, berpiztu egin dira San Juandarrak. Agian, Bateleren bultzadarekin, haiek liga irabazi, Zarauzko Ikurriña irabazi, eta mutilentzat ere begira nolako egun ona izan den gaurkoa. San Pedro bigarren 2 segundora, Kaiku 20 tiran, 28. Iragarkien ostean bigarren txanda, lehen kaletik Santurtzi, bigarrenetik Orillo, hirugarrenetik Ondarroa, laugarrenetik Donostiarra. Agur bero bat berriz ere ikusentzule zareten guztioi, Zarauztik, Zarauzko Ikurriñari dagokion bigarren jardunaldian gara, eta lehen txandan San Juanek lortu du denborarik onena, eta 3 puntuko errenta lortu du gaur bertan Tiranen aurretik. Une honetan, 4 puntuko altxorra dute azken asteburuari begira, beraientzat, hor bekaldean diren ontzientzat, urrengoa izango baita azken asteburua. Gero Donostiako banderarentzat 2 asteburuko etenaldia, eta azken estropada ligakoak lehen 8 traineruentzat bakarrik izango dira. Bandera txuria, hastear da bigarren txanda. Ea ba. Bai! Bai, hau ere ona. Bai, jauna. Hemen ditugu. Lehen kaletik Santurtzi. Bigarrenetik Orillo. Hirugarrenetik Ondarro. Laugarrenetik Donostiarra. Donostiarren branka aurretik hasiera honetan. Ni uste solatu gero eta biziagoa, Ura indarra hartu eta ura berantz doan enean. Beira, aurre hori, Bueno, bazen aurkezpenekin, Ibon. Santurtzin, Iker Zabalak, 3 aldaketatxo. Estriborran, Borja Biadero sartu du, ohiko tostan bigarrengoan, Medina, 3. tostara eramanda, eta Marke Lortza lehorrean eta baborrean sartu direnak, Sorin Dragan, 4. eta Gorka Ribero, espaldan Peña eta Astelarra Masta tostara, eta horrek esan nahi du, Papa horrak, Mikel Portularrumek batetik, eta Zunbeltz Perezek atxeden eguna dute. Santurtzi 2 segundoko atzerapenarekin, gaina hortxe dira dendenak, minutu bateko lana eginda, oso orekatuta. Eta bigarren kaletik Orillo, eta aipadezagun atzokoaren ostean, Salzamendik aldaketa desiente egitea erabaki duela, Ibon. 6 aldaketa, Estriborranketik Imanol Garmendia, 4. tostan, beroiko tostan Esteban, eta 5. Estriborran Xabier Arregi. Aldape horrek usten dugu aurrean, eta Josu Ostola Zaginarra 4. tosta baborrean, eta Jon Albizu baborranketik. Beraz, gaur ere beste dozen ardi bat aldaketa. Bueno, mugimenduak bai, zerbaiten bila, izan ere atzokoa egun gogorra izan baitzen Oriotarrentzat. Hori da, Zarautz badakigu zenik garrantzitsua den Oriotarrentzat, eta atzo egun txarra, eta badakigu goi mailako kirolean, asmatzen den ez denean irabaztera joan da, horrelako esortatzen dira. 3. kaletik, hor dira ondarrutarrak, eta aldaketa pare bat errasti jauna. Bat Estriborrean, Erlantzegia 3. tostan, eta bestia baborrean, Peña eta Praiz. Horretarako, Estriborrean bezala baborrean, Bina Mutil, mugitu ditu, tostaz lehorrean geratu dira, Eneko Azkarate eta Sergio Corrales. Segundo batean, 4 traineruak. Hor duzu helikoteroaren ikuspegi. Orioren branka aurretik, hori bai. Eta 4. kaletik Donostiarrak, Makazagaren mutilak, eta 3 aldaketa egin ditu baita ere, Makazaga. Hori, atzo estropada oso ona egin zuen, pantxaontziak, Estriborrean Kepa Arrizabalaga sartu da, Makazagaren konfiantzazko gizona, alain osan bela, gutxitan bezala lehorrean utzita, eta baborrean 2 aldaketak, gerri-gerrian, Iban López 3. eta Xabat Pastor, Hernani Argaztea, traineruaren ardiko tostan jarri dira. Hori aurretik, baina Donostiarra eta Ondarro hortxe dute, eta Santurtzi ere bai. Bueno, Baion Salzamendiren hitzak ekarriko ditugu. Hauxe da, atzoko egunaren ostean, Euskal Telebistaren kamara aurrean egin duen hausnarketa. Beste intentzio batzukin etorrikea zautza, baino
onartu berdeu, gure lan txarra medio, nahi ez genuen postua lortu genula atzo, gaur bigarren txandan jutia tokatzen zaigu eta saiatuko geha atzekoa baino lan hobi egiten. Aurreneko luzordan ez ginen gu, oso presaka ibili ginen, oso urduri, oso ansioso, oso motz, oso arronketatik kanpo, eta sosegu pizkat falta zaigu, behintzat gure armak erakusteko, gero gure armakin ze emaitza lortze duen, hori beste asunto bat izango da. Baina atzo bezala muituta ez tekau zeinik. Eta orduan gure gaurko helburua, aurreneko txanda izan, bigarrena izan, hirugarrena izan, eta postu baten atzetik baino gehiago saiatuko geha gerana edo egiten duguna estropadan egiten saiatzen. Horta aterako geha eta hoiz izangoa gure gaurko helburua. Bueno, osnarketa zorrotza, eskertzen diogu gainera. Garbitze, hor, aipatu dituen hitza, Mikel, arraunean agertzen denean. Baionek esan du, presa hitza, arraunketaz kanpo, motz, lantxarra, dana laguntxarra. Ezin garbia, txegin. Orain ongi ekin diote, Garbi doaz aurretik, diferentzia txikia da, baina aurretik doaz oriotarrak. Koparean konfidantza duen taldea da, Orio, Horra abisu aldaperi. Laborri jarraitzeko. Kaikuk 5 eta 12koa markatu du lehen, horti bera Garbi orain. Horta 5 eta 0-5 Oriorentzat. Ondarrutarrek bat gehiago. Ondarruk ziago oso nemandu, Ondarruk. Donostiarrak 3. Santurtzi ere bai. 5-0-5 Oriorentzat, Ondarroak 5-0-6, Donostiarrak 5-0-8, Santurtzik ere 5-0-8, eta orain maniobra ostean, Orio eta Ondarroaren artean, Ziagoako segundu hori, Santurtzi 3, Donostiarra 4. Eta hemen dauden lau trenetatik, hiruren ezaugarria da, poparean oso ongi moldatzen direla, Santurtzi, atzo ipatu genuen, Orio ere bai, eta Ondarrutarrak esan ziguten, narmetako bat hori dela, eta atzo, Donostiarrak ikusi genuen, ze estropada egintzen. Hemen gorka begira, olatu gainean. Olatuan, begira olatuan. Horixe da olatua, olatuan. Diferentzia gora doa. Luze eskatzen du gorka. Askotan olatu hartu, treneruak abiadura hartzen du, eta peste olatua eta atorrenerako trenerua azkarrago doa. Eta abiadura horrek lagundu egiten du bigarrena ere hartzen. Horregatik da garrantzitsua, ongi ez. Unai Luzuriaga dauka taluan, Donostiarra, egunon. Egunon. Borroka bizian gaurkan Santurtzirekin. Bai, ala dirudi, gaur, irtera nahiko txukun egin dugu. Orain, adirudi ziaboga eman da gero, hor azkeneko postua burrukan gaudela Santurtzikin. Aitzaki bezala, ez dakit kalea esango nuke, baina, gaur puntuak ez digu garrantzirik emango, baina klasifikatoriari bai, ez? Gaur interesatzen zaigu atzoko 6. postu hori mantentzea, baina zaila iruditzen zait izango dela. Zer pentsatu duzu, 4. kalea tokatu zaizuela jakindakoan? Nik uste gehiagin bat psikologoa dela, ez? Psikologikoki 4. kalea esaten dute okerrena dela, baina, demostratu egin behar eta arraun egin behar da kale guztietatik, hasi que aitzakirik ez. Sailkapen nagusian eroso zaudete, hori egia da, 7. toki horretan, ez dago fidatzerik, baina, 2 estropada besteik ez dira falta liga bukatzeko. Galdetu nahi nizun, nola dagoen zalegoa, aurtengoa, goi-mailako ligan jokatzen duzuen estropada denboraldia dela ikusten. Bai, zalegoa komentatzen digute kaletik eta ondo ez, zemoz eta ondo izarete eta nik uste dut ondo gaudela, gurek helburuak lortuta daude, bigarren talde hortan nahi genuen egon, hor gaude, hor mantendu gehiago gehien bat, eta alde hortatik pozik gaude. Bueno, ber nola bukatzen den hau, sorterik honen hau, nahi? Eskarrik asko, zori. Bai, eta ezin da ahaztu, ete ligan non diren Donostiarrak, playofferako postuan, lehen tokian, eta KE ligaren bigarren multzoan, 4 puntuko errentarekin lehen tokian direla Donostiarrak, eta automatikoki igotzeko posibilitate ederrekin. Bueno, eta Orio egan egiten ari da, Ibon. Bai, jauna. Orio egan egiten ari da orain bigarren luzean. Gaur bai. Presa aipatu begira. Presa da hor
ongi bukatzea ekarri. Bestea Donostiarraren inguruan ikusi dugu hirugarren kalera etorria zergatik. Nik uste dut ura bera, korrontea garrapatzen du Arrutza eta horregatik Makazagak horregatik. Abantaileak, bentakak handiak dira, Handiak. Ziabogan Oriok Ondarroari bat, orain 12. Santurtziri 3, orain 11. Gainean. Segi eta segi. Bai. Azkarago, begira, albitzuren dabiz, nola pasa arrau. Gainantziak, dio. Olatuan askotan gertatzen da, olatu hartu eta arraunariak antzematen du. Gero, aurreko olatua jo edo zikina harrapatu eta sentsazioa galdu egin duela olatua. Eta gainean doa. Horregatik askotan aipatzen da, sentitu hitza, patroiak horixe sentitzen jakin behar. Eta horretan maixua da. Aranberri. Non da, herrian. Non da bere herrian gainera hemen. Begira, haitian datoz. Erakustaldia ematen ari dira gaur. Zen luze ederra egin duten. Gainean doaz, begira, gainean oraindik ere. Eta gainean doazenan, Terneruak 5. tosta inguruan gainera, aparra ateratzen du, beste aparra bat ateratzen du. Oso luze hona hori jotarre. Santurtzi eta Ondarroa 13-14. Hor da hori olan erditan. San Juanekor 10 eta 11. 9 eta 57 hori jo. Ongi libratu du orain, Ondarroa. Pasa egin Ondarru, begira, Ondarru. Santurtzi hobeto. Ondarroa 14, Santurtzi 15, baina irteeran Santurtzi aurretik. Irteeran Santurtzi hobeto. Eta orain Donostiarrak 20 segundura. 9 eta 57 Oriok 10-02, Ondarroak eta Santurtzik, Donostiarrak 10-07, eta Oriok orain branka, Santurtziri 15, Ondarroari 17, ikusten duzu egoikaldean, Donostiarrak 20. Bigarren luze, aparta egin dute. Zoragarria. Hori jota. Eta orain 2 palada gutxiagotan kanpora, eta 14 palada herrian. Eta ritmo txarra arraunean, ongi egin ezkero. Horra Ondarrotarrari, altunari. Begira tetalea, aipatu dugu aurten, eskuin hanka, kaelean jartzen duen, nik uste dut, bakarra dela, aurrekala egiten. Eta barruko ziago gaur oso mantsoa da, gero zuzentzerakoan olatuak kontra sartzen delako eta ez duelako laguntza. Begira nolako tartea. 16 doa diferentzia, Brankaz ere orain hori jotarrak tartea zabaltzen ari dira. Zer den, Atzo Donostiarrari segundo bat, Santurtziri 8, Ondarroari 12. Atzo, bigarren luzean Poparian Orio azken aurrekoa izan zen 11. Eta 4. luzean ere bai. Eta gaur begira, Poparian nola etorri den ontzia. Eta askotan jende galdetzen du, hori nola saltzen da, nik bat uste dut, goimailako kirolean, irabaztera atera. Eta segituan atzean geratuta horrek asko zigortzen du. Gorka Elordi, Ondarroa, egunon. Egunon bai. Akar txikien alarrutik ordaindu baiteke, Ziabogana. Bai, lehenengo ziaboi bikaina egin jau, eta nik uste torre bentajia hartu du, eta hemen ostea Santurtzen apurtxo bat lehenagoa sartu ga, eta ez da lortu ondoa agarrati, eta apurtxo bat atzetik urten dugu. Bueno, hor segitzen dut burrukan, gaur emoten dugu lehengo tendakuk baina beto guzela, eta interesgarri xera. Orio ez ezik, gainontzekoak hor zaudete, eta edo zer gauza gertatu daiteke estropada oraindik ez delako. Bai, ikusten da, horixo urte guztin zir, guaino untotxoa goritxik bilire, atzo igual ez ben hainbeste igarri, batez be barrurutz, guk baino denbora txarroak egin, gaur ostea, bigarren duzi, bikainen jabe, eta txarlotzeko izan da berana. Gu horgea burrukan bestikin. Eta zein da zure ustez gakoa gaur hemen, gainontzeko arerioak atzean usteko? Olatuk hartzen igarti, ezta? Hemen kanpoa diferentzia bizkatetzen da, baina ez hainbeste, eta barrurutz alditz ikusten denara, asmatu ezkero, oso ondo leikela edo oso atzen gehatu. Ikusiko dugu, nola bukatzen den, eskerrik asko Gorka, sorteo. Bale, eskerrik asko. Hor diferentzia, San Juanen ikuspegitik garrantzitsua, gaur lortu duten Altxorrarekin konforme joango dira. 3 puntu gaur Tirani eta lehendikan bat 4, baina beti gehiago nahi, espadan. Nora gainera eta Galiziera joan behar, urrengo astean. Hori da. Orain Santurtzia usten ari zaio, hori horren abia durandoa. 15ko errentarekin egin du Santurtziren aurretik hori Ziaboga, eta orain 16 segundo bat.
Oazen San Nikolas ontzira. Olidek, eman! Hau poder zaiz, kampeun! Zagi! Ai! Ai, kiozen! Eman! Eman, tira arriba! Ai! Hau poian! Gora ekartzeko, ongi libratzeko. Remonta! Dale, baja! Egun berezia, patroiarentzat, albizurentzat, berzaitz askorentzat. Jauna, hiru zarauztar. Zarauztarrak izanik, hemen, estropada baitea haientzat. Pestainatxoa nola ikusten dugun, Eta atzokoarekin alderatuta, bakarren batek esan lezake, poparean zergatik gaur, azkar, askotan dioguna. Ura berantz joalako, ez da berdina izaten pareak gora joatea, edo berantz joatea. Gehiago markatzen du beti, eta aldeak handiagoak izaten dira, ura berantz datorren. Santurtzi ondo, kanpora, orain. Hori joren mailan. Hori joren mailan. Ondarrutarrek 6 segundu galdu dituzte luze honetan, hori horekin konparaketa eginda, eta Donostiarrak ere bai, beste 6. Baina, Santurtzik bat, bi, hor dabil GPS-a dantza. Eso está mejor. Atrás, estamos chupando, Orio. Begira, Zurina hori. Seguir moviendo, bote a nivel para todo. Va. Begira, nola da, ongi nabigatu zontzi hori, aurrea garbi. A la vuelta desvenérate. Vamos a coger todo. ¡Abat! Gero taldea konfidantza du, poparean. Ongi bukatu, ikusten da alegin hori, Seguiamo. ¿Listos? San Juanek lehen txandan, 15:45 egin du, Oriok 15:10. Ziago azkarra ere ditu zei gainera hori hori, ¡Dale! ¡Dale! ¡Pero dale, hijo mío! ¡Vamos, vamos! Eta hor, Miguel, beste ohar bat ere bai, nik ez dakit ikusi ez ditudalako, baina zenbait entrenatzaileek arraunei tope berezi bat jartzen diete, zertarako brankaz joateko, neurri bat, eta arraunari buelta eman, sistema oso simple bada, arraunaren topea mugitu egiten da, eta horrekin joka dezakete arraunlari. Biguntzeko edo kogortzeko. 18 doa tartea. Maniobratik irten eta 2 segundu, 3 segundu sartu dizkio Oriok Santurtziri. ¡Golpea, amor! ¡Golpea, amor! ¡Va! Oazen hori jotaren ontzira. ¡Sigue montado! ¡Dale hasta atrás! ¿Listos? ¿Listos? ¡Más de 20 segundos! ¡Dale! Orentxe, begira, orentxe gainea. Begira. Eta bosgarren tosta inguruko aparra hori. Julio Artetxe, Santurtzi, egunon. Egunon bai. Atzo baino beto bai, baina gaurko gonbidatu berezi horrekin, ezinean gaur, Bai, berehala ies egin zaigu Orio, eta, betiko hirurok hor gaude atzean. Gaur, ezinezkoa da bigarren txanda irabaztea, baina, posturen bat ia igo dezakegun. Lehendabiziko kalea. Nik ez dakit hemen zein den onena, zein den txarrena, baina askok esan digute lehendabiziko kale hori ez zutela nahi. Zeuek? Uste dut inork ez zuela nahi, ez? Baina, daukaguna da, eta, atzokoa etzen txarra, eta, estropada kaskarra egin genuen. Gaurkoan berriz, ez da inona kalea, baina, hor gaude, Ondarroa eta Donostiarraren aurrean, eta, beste egun batzuetan kale txarrenetik, txarragoatik joan gara, eta gaur ez gara kexatuko. Ikusiko dugu nola bukatuko den, orain tik ez dalako bukatu eta poparian edo zer gauza gertatu daitekelako. Eskerrik asko, Julio. Bale, zuei, bai. Gaurko kaleari begirari da jendea, esan dezagun, Gaztainazpi eta Olazabal, hemen Lehorreko tosta honetatik, bat zenbakiarekin konforme, erabat konforme. Eta hasi aurretik esan dugu, Lehorretik, hobeto, eta arraraz gogoan dut,
lehenbiziko kale hau dora esaten konformetzegola, orduan txehartu dolatu ikeragarria, zerak, errekak, eta orain Santurtzipera ez dator gaizki. Ez. Irten direnean, Ziabogatik berriz horiok oso momentu ona, hor olatuak hartu, eta 15-etik 20-21 eraman du diferentzia. Orain, hor... Ezkerreko 2 minutuan eusten ari da. Ondarroa pera ere bai, Bai. Edo besteak ere hartzen ari dira, edo horiok ez du orain arrantzatu lehen bigarren luzean hartutako olatu sorta hori. Eta itxasoaldia, askotan, etortzen espada, segi egin behar da, etorri arte. Bizkor, txandako azken protagonista, Iñaki Arostegi, egunon berriz ere. Bai, egunon. Beno, poparian, bigarren luzean hautsi du estropada hori. Bai, gaur bai, kanpo gare oso ondo jungea, baina egia da, abantailak barruak batez ere bigarrengo luzean, eta oaintxe momentu honetan mina egiten egia. Bueno, bigarrengo txandan nahiko burruka izango genula espero genuen, ala izan da, baina uste bentaja politatatzen egala, 24 segundu bigarren nahi momentu honetan, guztua egiten egan estropakin. Bigarren txandan aritzea, ez dakit, atzoko emaitzaren araberako ondorioa da, baina ez dakit nola hartu zuten arraunlariek. Gu ez ginen horren bila etorri, gu atzo banderera azteko ilusioakin etorri ginen, eta zapore txarrak egun ginen etxea, atzo bitu gaurko alderantziz, barruko luzetan galdu genuen abantaila guztia, eta gaur abantaila hori barruko luzetan atera dugu, da, atzo guztiaz ginen ateratu, gaur baingoz behintzat txanda oso ondo irabazi dugu guztua, ikusiko du, azkeneko txandako ze markak dituzten. Gozatu. Venga, eskerrik asko. 19 eta 51 berriro luze zoragarria egin dute hori jotarrek, Santurtzi 30-era, eta izan dituzte bi momentu hori jotarrek, luzearen hasiera, eta orain bukaera, errematea. Izugarria, luze honetan, Santurtziri 15 segundu. Bukaeran 10 kendu dizkio minutu terdian. Bigarrenari. Hauek gaur denborarik onena egiteko moduko denborak dira, Bai. Eta begira Donostiarra, estropada eremua zeharkatu eta nondik ari den bukatzen, Santurtzi, 32-ra, 20 eta 24 Santurtziarren denbora, eutxe egin dio hirugarren tokiari Antiguako amak, Ondarrutarrak 42 segundura heldu dira, 20 eta 24, eta Donostiarrak segundutxoren bat gehiago, eta hau ere San Juanen aurretik. Beraz, Donostiarra 4. tokian kokatuta, eta hor da irudia, Gorka Aranberri, banaka bere mutilak zoriontzen. Oso garbi baitu berak, estropada ona, dotorea, egin dutela gaur hemen Zarauzko bigarren jardunaldian. Lehenengoan kale, atzo, gaur ordea goi mailako orio bat ikusi du. Haundia, eta lehen esan dudana, denbora horiek dira, gaur erregistroi denborarik onena egiteko modukoak dira, diferentzia horiek. Iragarkien ostean ikusiko dugu hori horren erreferentzia hobetzeko gai izango ote diren edo ez, hori gero argituko da. Ikusten duzue, horiok 19-51, Santurtziko 20-24, Ondarroako 20-24, Donostiarrak 20-25. Gero lehen txandakoak, San Juan, San Pedro Kaiku eta Tiran, orantxe zuzenketa txikiak, hau bai, epaimaiaren errepaso hori, galbaia pasa, bideo finisa aztertu eta azken oneritziarekin, hause da baleko zelkapena, erreferentzia horiok 19, 51 eta 56. Horezko txandan berehala, lehen kaletik Urdaibai, bigarrenetik Hondarribia, hirugarrenetik Zierbena, laugarrenetik Kabo. Agurterdi berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, Zarauzko ikurrinaren 21. edizioaren jabea Laizter ezagutuko du. Orantxe horezko txanda hastear da. Gogora dezagun lehenik eta bengoz, naturak nolako baldintzak ekarri dizkigun orain horezko txandari begira, bigarrengotik hirugarrengora aldaketa gutxi. Metro bateko olatua, mendebaldeko ikutuarekin, eta haizea ere, hor nunbait, barean, baina haize gutxi, ez genuen iragarrita, haize indartsurik eta hori betetzen ari da. Egonkor, esango nuke. Egonkor, bai, alaxe da, Ibon. Eta norabidea ere, egonkor, ezatzo bezala atzo gehiago mugitu zen. Gehiago. Bueno, eta gogoratu errenta, oso garrantzitsua baita, atzo lehen jardunaldian,
Ikurriñari begira, Urdaibaik lorturiko errenta 8 segundo eta 24 eunen bizkorrago ibili zen Hondarribia baino. Zierbenari 20 eta Kabori 23. Errenta ona da, baina ez da erabakiorra. Ikusi berri dugu Orioren erakustaldia bigarren luze horretan, joan zen urtean Hondarribiak ere itzugarrizko erakustaldia eman zuen bigarren egunean. Eta lantzagiroa dago, horrek esan nahi du, bi olatuekin 10-12 segunduko zuloa ireki daitekela, dezaketela. Hala ere, ia 3 traineru dira, lideraren alde, Bermeotarren alde, atzo gozatu egin zuten poparian, eta gaur lehen kaletik dira gainera. Eta lehen kaletik, hemen jendea ongi moldatu da, haiek ere bai. Garrantzitsua, arraunketa hartzea, oso garrantzitsua. Eta referentzia Oriok markatu duena gaurko puntu banaketari begira. 19 eta 51. Bandera gorria, bai! Baleko. Atzo baino beto atera da Zierbena. Gora dezagun, Oriok atzo, 29 segundu eta 70 eunen galdu zituela Urdaiberekin konparaketa eginda. Badezpa ere. Gaur izugarrizko estropada egin du, baina tarte hori handia da. Bueno, hasi da hemen lehia. Kaboren irtera ere, ona, Hirugarren da laugarren kale hori, nik uste dut, joateko nomaitekoa batez ere, etortzeko ez dela, barrukoak bezain ona. Hemen Urdaibai. Hondarribia hasieratik estutzen eta goazen Bermeotarrekin, albiste hor da, Eneko Bilbao berriz atzo eta gaur patroin lanetan, Ibon. Atzo estropada oso ona eginda Eneko Bilbao, talde osoa bezala bi aldaketa egin ditu, biak 5. tostan. Estriborrean Gentza Zubiri, estropada gehiena jokatu dituen gizona berriro sartu du, Iglesias 2. erakarri, Andoni Gartzia Santurtziarra 3. Eta aurten, beste behin lehorrean berriz, Oskar Biudez, txila. Eta Baborrean sartu duen beste mutila, Christopher González, hau ere, 5. tostan, eta Mikel Beazkoa gaur lehorrean geratu. Hemen Hondarribia, Orbaina nosek gaur uda bere sartu du, horren eraginez aldaketatxo batzuk egin ditu Ababorren, baina oso kuadrilla indartsuena espada Hondarribiaren aldetik. Arraunari bakarra sartu du, Alex Udabe, pasaden astean pneumonia txiki batekin egonda, guztiz errekuperatuta dago, horrek usten dugu bere ohiko tostan hanketik, Iñaki González espaldara eta Galde responda 5. gora. Guzti hori beti ere Baborrean. Irtera ona Hondarribia. Kabo 4 segundora da, Kabo 4. kaletik, San Pedro sufritu du gaur atzo baino gehiago, eta Donostiarra ere, hortxe, momentu batzutan, nahi bezain ondo ez. Bueno, 3 segunduko errenta, Hondarribiak Urdaiberi. Guazen Zierbenari buruzko aurkezpenarekin. Bi aldaketa, bat Estriborrean, Jaime Ríos, sartu du Baborretik bezala Estriborretik ibiltzen du, aurten gehiago Baborrean, Estriborrera karri du, eta Fran Montes lehorrean geratu da, beste aldaketa, Eladio Sánchez, aurrekalari lanetan jarri duzun zunegik, atzo Sergio Albo aritu zen. Eta aipagarria lehenengoz, Lazkano jarri duela zerrendan, titular bezala, patroia, gaztea, eta geroa berriro pentsatu, baldintzak ikusi eta Borja Gomez jartzea erabaki duzun zunen. Bueno, 4 segundo, luze honetan jandio, Hondarribiak Urdaiberi, errentaren erdia, eta oraindikan begiratu zenbat metro falta diren, Oso hasiera indartsua Hondarribiarrena. Kabo galdaketa bakarra, patroia, Alfonso Díaz gaur hoi bezala bere atzeko txopan, eta atzo ere, Benino Lojok etzuen jokatu, aite izan delako, eta pasaden astean estropa irabazi zuen taldearekin alderatuta beraz, aldaketa bakarra, Sergio Gartzia, Estribor respalda. Bueno, ontziak ari dira kanpora hurbiltzen, guazen orain Joseba Fernandezen hitzak jarraitzera, Sara Gandararekin hitz egin du Getariako Kaia. Bai, egia esan nire buruan ez dago renta hori, nire buruan dago berriro ere saiatzea garaipena lortzen. Horrela ez da egongo inongo espekulaziorik, ez da estropadak dakarrena balin bada Hondarribin egun oso on bat eta gure egun oso inona. Hor egongo da errenta, baino irteratik ez gehateako errenta buruan daukala, baizik eta ligai begira bai, beste 12 punto jokoan daudelarik.
saiatu ginen berriro ere zerbait enpopatzen azkeneko luzean, baina, bueno, Hondarribiari gutxiago kostatu zaiola iruditzen bukatzea, guri baino. Baina, bueno, azkenean aukeratzen dituzun estrategia ere bai, eta guri ondo eta ez egon kasu honetan. Eta, bueno, espero ezagun gaurko ere bai hortik jotea. Bueno, gaurkoan Hondarribiari da oso indartxu 3 segundu Zierbena eta Urdaibairi 4 orain, eta tartean hor Orio ere balegoke. Orio aurreko garaia izan da aurreko txandan, eta Zierbena eta Urdaibai baino segundutxo bat bizkorrago, Hondarribi baino 3 motelago. Irtera harrigarria, oso ona, ama Guadalupekoak. 0-5. Hori da Orioren denbora hor kanpokaldean lehen Ziaboga garaian. Abisua Gontzalo Carrioni. Bere egurrezko arraunarekin, ez dira asko geratzen. Gehienek erran mutza ere fibraren aldeko apustu egina daukate. 0-0. Bizkor Hondarribia. Bueno, hemen beste estropada bat hasiko orain, Alaxe da. Argi lehenengo joerak eta lehenengo olatu. 2 segundu terdi, azkarrago, lehen luzean, Ziaboga garaian, Hondarribia. Momentuz orain, Hondarribik, Urdaibairi eta Zierbenari 5, Kabori 13. Laster hitz egingo dugu protagonistekin, baina albiste bat Bilbo aldetik, Deustun, eta KE Bat Ligako estropada puntuagarriak jokatu dira, eta egun borobila izan da, etxeko traineruentzat izan ere, Deustu nagusitu da mutiletan, eta Deustu izan da nagusi baita ere nesketan. Mutilei dagokionez, 2. astillero izan da, eta 3. lekitxarra, eta nesketan, Deustu lehenengo, Ibaika 2. Tolosaldea 3. eta Donostiarra, liderra 4. izan da gaurko honetan. Bueno, hemen Zarauzko ikurrina dago jokoan, 8 segunduko altxorrarekin hasi da gaurko 2. jardunaldi honetan Urdaibai, hoietatik 4 brankaz jan dizkio Hondarribiak, orain poparian parekatuta datoz biak, Zierbena 6ra, Kabo erori da, Oriok oso luze ona egin du, eta Orio orain Hondarribia baino 2-3 motelago, biak konparatuko bagenituzke, baina luzei harrigarri egin du Oriok, eta hori zaindu beharreko erreferentzia ere bada, gaurko puntu banaketari begira. Dani Vázquez, Cabo, egunon, buenos días. Egunon, buenos días. Como siempre, dando referencias aquí, ¿no? Aquí enganchado, estamos. ¿Cómo estás viendo la regata hoy? Bueno, ya ves, la tanda buena y hay pesos pesados y nosotros estamos ahí. ¿Os viene grande esta tanda? No lo sé, lo veremos ahora al final, si nos perjudica en cuanto a las referencias a la otra tanda, que son nuestros equipos con los que estamos luchando, a ver cómo gestionamos esto y lo hacemos lo mejor que podemos. ¿Cuál sería un buen resultado para vosotros, visto lo visto y viendo cómo va yendo la tanda? Bueno, lo comentaba con los chicos, repetir el puesto de allá, pero está difícil. Bueno, pues mucha suerte, te dejo que sigas dando referencias. Gracias, Dani. Gracias a vosotros, chao. Une honetan, Hondarribiak Urdaibairi 5, tarte handiagoarekin ibili da, baina Erne estropada puntu honetan ontzirik azkarrena Orio izan da. Begira Urdaibai orain, Hondarribia baino bat bizkorrago. Olatu denak dira garrantzitsuak, denak, denak. Eta askotan bakarrak erabakiko du, baten edo besten favore. Ikusi behar dugu gaur, ikusi ditugu aurten, dotore askoak, begira Urdaibai, begira orain Urdaibai. Lantzagiroarekin 8 segundu bat dira eta ez dira. Orain hori uzten duena, normalena Hondarribiak hartuko du. Eta tarteka izaten dira magikoa, olatu ez. Olakoa etortzen da, ari jo. Horrazkotan gakoetako bat norabidea bere izaten da, ez da berdina izaten. Pixka bat baborrerago edo zriborrerago enfilatzea eta. 5 segunduko tartea hor da. Ziaboga garaian 4 errenta zen, orain 5, 6, eta gogoratu altxorra 8 eta 24 dela. Eta orain 8 minutuko lana. Eta estropada puntu hontan, Orio, Hondarribia parekaturik. Hondarribia orain Orioren denboratan ari da. Zoragarria, Leia, Jaun Andreo. Zorioneko gu, hau jarraitzen ari garela. Barrutik, treneroaren ari majasoaz. Orain Urdaibai, iruditu zait, olatuan. Eta patroiei segi entzuten diogunean, esan nahi du, gainean doa zela. Olatuan. Hemen horrelako, azkenen ikasi du horrelako nabardurekin jarraitzen dire ez. Begira, segi Josebak eta GPS-ak gora. 7.
Eta hala ere, Gainean, Orio Hondarribia baino bi bizkorrago. Gainean Hondarribia. Kaldean zailkapena, behin-behinekoa. Gainean Hondarribia, Ea noiz uzten duen. Bederatzi, une honetan bandera Hondarribiarrentzat izango litzateke. Eta uste dut ez duela olaturik askatu. Zortzi hor dator orain Urdaibai. Zabalik lehia. Argi ba. Eta maniobra gainean, oso garrantzitsua orain. Lan erditan Oriok, 9:47. Orio baino segundu bat gehiago erabiltzen ari da Hondarribia. Bat bi. Urdaibai orain 9:00. 3-3 aurretik Hondarribia. Gaurko hau ziaboga mantzoa da, guztientzat. 9:48. Olatuan Urdaibai. Hor dira, Bermeotarrak ondo salbatu dute. Bai. Zierbenarekin batera irtengo dira. Eta Kabo atzetik. Kaboko gorriak orain. 19 segunduko atzerapenarekin. Lan erditan eta orain Branka 8 segundutan da. Hondarribiak Zierbena eta Urdaibiren aurretik duen errenta. Hain zuzen, estropada erdian, Hondarribiak jan egin dio atzoko altxor hori Urdaibai. Orain, parekatuta ditu. Eunenekoen dantza txiki batik. Eta Orio, hirugarren luzearen hasiera honetan, denborarik onena markatzen. Hondarribia baino bi bizkorra. Eta gero etorri ere oso ondo egin da Orio, Begira hor Hondarribia. Zeinen ondo, pala sartu etzan eta ekarri presi gabe. Hor patroiek ez rebotatzeko diotenean, esan nahi dute. Etzan, besoak ekarri eta gero altxa. Hau kirola da, itxaso zabalekoa gainera. Eta hemen, segundua gora, segundua bera, egun batetik bestera, dena aldatzen da, dena. Ez bakarrik kirolariaren gorputzaldia, baizik eta naturak ematen dizuna lanerako. Eta gero, azken aldian esan da esan ari gara baina, itxasoari begiratu, eta gaur begiratu, edatzo begiratu, giro oso antzekoa, ona, eguraldiona, baina azpikoa ez. Gora, beira horpila gauza dira. Inoiz ez ditugu aurkituko, bi estropada eremu berdi. Inoiz ez. Ez da gutxi hori, eta estropada eremu berean 16 ordutan aldaketa. Egun batetik bestera, dena aldatzen da, eta ordu batzutan marea batetik bestera, dena aldatzen. Oazen ama Guadalupeko ontzira. Une honetan, Urdaiberi 8, Zierbenari 10. ¡Largo! Pero es para un golpe. Aprovecha Vizcana golpe badeno. Gero, beste gauza bat ere nahiko garbi daukagu. Mutilak ondo direla ematen du, hauxe dela Orbañanosen kuadrilla. Alderantziz, Urdaibeiri buruz, oraindik Josebaren buruan izango da, bai, baina ni behintzaten naiz gauza, oraindikan postu denen jabe zein diren esate. Nik uste dut Josebaren ibilbidea aztertuta beti horrela funtzionatu izan duela, oso aldaketa zalea da, eta gaur hori egin. Begira berriro ere prankaz, Hondarribia tartea zabaldu. Une honetan, ikurriñaren jabea Hondarribia litzateke, eta gaur Orio Hondarribi baino bizkorrago, segundutxo bat bizkorra. José Manuel Ortiz, Zierbena, egunon. Hola, buenos días. Aquí dando referencias, porque ¿cuál es el objetivo de Zierbena para hoy? Pues te iba a decir que tratar de mantener el tercer puesto, pero con el regatón que ha hecho Orio, pues la verdad es que se ha puesto muy complicado. Va a cabeza de regata y bueno, francamente bien. A ver si somos capaces de ganar hoy a Urdaibai y bueno, pues sumar ese puntito más. ¿Qué es lo que se tiene que hacer en este campo de regateo con las condiciones que hay hoy para intentar conseguir el objetivo marcado? Pues no lo sé, porque Orio ha hecho un extraordinario largo de vuelta volviendo por la 2, pero Hondarribi también ha hecho un largo de vuelta sensacional volviendo por la 1, ¿no? Parece ser que con la marea tirando para abajo por las calles de fuera puede salir un poquito mejor, pero hay mucha diferencia volviendo tanto por la 1 como por la 2 y bueno, ya has visto cómo estaban entrando todos aquí pegados a tierra, ¿no? Entonces, bueno, pues te dejo que sigas dando referencias porque es lo importante ahora. Gracias. Gaurko lehian laugarren denbora da, Zierbenarena, Orio eta Hondarribi parean izango genituzke, baina Erne Ikurriñari begira, Zarauzko Ikurriñari begira, une honetan, ia 3 segunduko errenta du Hondarribiak, atzoko errenta guztia jan dio Urdaiberi, abantaila jan eta beste 3 segundu ia. Eta hau une oso gozoa du, Minutu terdian 3 segundu sartu dizkio Hondarribiak berme hori.
Orain segiko lukete hauek, ben, partea zabalduz, begira aurrea zeinen garbi. Estropada haundia egiten ari da Hondarribia, Oriok ere haundia egin du bigarren txandan, ikusten duzue, denbora mantentzen eta 11 segundu. Gezurrik esan gabe datu zehatza eman du Amunarriz patroia. Xili, hori. Eta guazen lanera. Eta presarik ez, batetik gorputzak eskatzen du, ia, baino kontrako egin behar baita. Eta hori izaten da zaila kontatzeko. Lasai presarik ez. Esate arreza da egitea zaila. 1 metro pasatxo. Urdaibai 11-ara. Orioren denboratan. 15 eta 12. Orioren denbora kanpoko balizetan 3. ziabogaren garaia. Eta iruditzen buelta hartu eta Amunarrizek norabideak gehiegi aldatuko duenik. Ziaboga ona behar dute, guztiek ere. Hor da Ama Guadalupekoa. Ja. 15 eta 10. Orio baino 2 bizkorra goiaia. Hobeak ematen badaki Hondarribiak, nire ustez, da respeto guztiarekin izan da. Xabaltxo bezala iruditu zait. Urdaibai Zierbenaren aurretik. 11 segundu luzeetara. Zierbena ere, ia 12-ra. Atzetik Kabo dator oso urruti. Orain irteeran, Hondarribia Orio baino segundu bat bizkorrago, Urdaibai 11-ara. Urdaibai 11-ara, Zierbena 13-ra. Orain Urdaibaik burua hotz behar du, eta hemen ezertxo ere ez da erabaki. Dena zabali dago. Ez da erabaki. Olatuak zaindu behar orain. Ikusi behar dugu. Azken txampan erabakiko ote daba Ikurriñaren jabea, Ibon. Begira Urdaibai. Begira Urdaibai orain poparea. 9-ra, hurbildu da. Guratu Langa 8 eta 24 dela diferentzia atzo Bermeotarren aldekoa. Psikologikoki keragarrizko eragina izaten du, ikusten kontrarioa bada torrela edo ez da torrela, Begira Urdaibai. Baina beste olatu bat aurretik. Hala da. Hor da gaurko zailkapena, Orio, Hondarribi batera, Urdaibai 9-ra. Bat zuluan, beste olatuan. Orain Urdaibai zuluan, Hondarribi olatuan. 8, ene. Urdaibai olatuan berriro, begira. Gainean, orain, Orain gainean. Urdaibai gatzo poparian oso lan ona egin zuen ikaragarria. Baina Hondarribi ere hortan oso segurua da. Ez bakarrik maixoa, segurua gutxitan utxe egiten duen horietakoa. Oso fidagarria. Begira Urdaibai. Horixe du olatu ona. Bai, begira. Orain azkarrago dator. Berriz ere. Begira, orain azkarrago dator. Ikurriña haien eskutara hurbildu dute, olatu hori aprobetxatu. 6-ra jetxi da diferentzia. Orain 7. Hondarribi eta Orio, denbora berean. Orain Hondarribiak. Begira ze olatu hartu duen. Hondarribiak ekarri du berriro errenta gora. 8. Eta norabidea. Lehenbiziko kalea. Lehen kaletik, Hondarribia bera ere. Jarri dezatela bideo finisha eta jarri barreko tramakulu denak hemen. Jarri ditzatela. Beste olatu bat Hondarribiak. Orain Hondarribiak. 5. tosta inguruko aparra. 7 segundutan dago orain Langa, Jaun Andreok. 8-ra joan da. Beste olatu bat Hondarribiarre. Hondarribia orain, Orio baino 3 bizkorrago. Ikuste Oriok izan duela, hor luzearen erdikalde horretan, olatu falta edo, talderantziz bukaeran izugarri ondo sartu dira. Orain, Bermeo, Hondarribiaren uberan, Aira, Zierbena ere hortxe dela, Zierbena 10 segundora. Jaun Andreok, haundia ikusten ari gara. Atzo, Bermeotarran nagusi. Gaur, Hondarribiarrek buelta eman diote egoerari. Eta nola gainera. Argi aurre horiek. 100 metro pasatxo. Biek ere lehen olatu gehiago hartu dituzte. Orain kalmaldia izango du itxasoak. Hondarribia. Kronorik horrena markatzen gaurkoari begira. Orio baino 2 bizkorrago. Olatu hartuta. Baina ez da mugitzen, GPS-aren diferentzia hor da. 8. Zierbena bai, atzean geratu da 13-ra. Kabo oso urruti. Hondarribiak hartu du orain. Hor du, ez da. Hondarribiak hartu du orain.
Minutua falta da dena erabakitzeko. Bueno, epaimaian danak erne, kronometraiarekin, bideo finisarekin. Ondarribia begira. Bederatzira doa tartea. Amarre bai. Ondarribiak olatuan, Ondarribiak olatu hartu du. Amaika. Ondarribiak olatu hartu du. Olatu hona hartu eta momentu garrantzitsuan azken 200 metrotan. Amaika segunduko errenta. Ondarribiarrentza. Hala ere Oriok bukaera ikaragarri egin dut Orio Ondarribia baino 3 bizkorrago azken 100 metrotan. Gaurko denborarik onena Orioren izan daiteke, baina ikurriña Ondarribiarentzat. Erne, 80 metro pasatxo. Hor dator Ondarribia. 11 segunduko errenta du. 11 segunduko errenta. Oriok 19:11 egin du, denborarik onena gaur Oriok. Ikurriñaren leian, Erne Zierbena ere erasoan, Ondarribia bukatu du 19:56. Urdaibai 12, Zierbena 13. Erne ikurriña, berdea izango da. Ikurriña berdea. Hirugarren Urdaibai eta laugarren Zierbena. 11 segundu terdiko errenta Ondarribiak Urdaibairen aurretik. Atzo 8:24 Bermeotarren alde egoerari buelta eman eta Ondarribiak garaipena lortu du 2015ean bezala Jaun Andreok. Zorionak Ondarribiarrentzat. Oraintxe bukatu du Kabok 35 segundora. Ikaragarria gaurko denborarik onena Oriok, baina Orezko txandan Ondarribiak 19:56 Urdaibaik 20:08 Ondarribiak buelta eman dio egoerari Jaun Andreok eta ikus dezagun gero sailkapena zer ematen digun, baina puntuek hasierako sentsazio hauek dira garrantzitsuak. Begira Ondarribiarrak garaipena ospatzen. Zorionak Ondarribiarrentzat. Aurrera zara. Francis González Etxabarri, zoriona. Eskerrik asko. Beno, atzo zantzen idan, Samar segundo, 8 segundo, ez dia ezer itxasoko estropada baten. Halaxe da, Samar segundoren bueltan baldin bazaude, oandik aukera badaude, eta gaur erakutsi dugu, estropada izugarria egin dugu, asko sufritu, bukaera arte, baina azkenean helburua lortu dugu eta oso pozik. Emozioa azken txanpar arte, olatu bat hartzea zer den? Hori da, itxasoak duena hori da, olatu batek ematen edo kentzen dizu abantail guztia, gu gaur aprobetxatu ditugu olatu guztiak eta hor dago diferentzia. Borroka Urdaibai eta zeuen artean izan da, baina ez dezaguna astu, bigarren txandatik Oriok markatu duela egun honetako denborarik onena. Bai, Oriok ere estropada izugarria egin du, bigarren txandatik oso erraz irabazi du eta oso denbora ona markatu ditu, baina bueno, atzoko abantailarekin gu bagenekien gure abantailak endu eskero Urdaibairi guria izango zela eta halaxe izan da. Beno gozatu, bano auretara, ia baten bategaz hitz egiten dute. Ondo, eskerrik asko. Garaipen haundia, egun borobila gaurkoa Ondarribiarrentzat eta goazen epaimaiaren demorarekin. Bigarren jardunaldiak emandako hause, Oriok 19:41, Ondarribiak 19:46, Urdaibaik 20:07. Hirugarren Urdaibai eta Ondarribiarentzat ikurriña buelta eman baitio atzoko egoerari. Zierbena laugarren gaur, 5. Santurtzi, gero Kabo, Ondarroa, Donostiarra, San Juan, San Pedro, Kaiku eta Tiran. 2 egunetako denborak batuko ditugu, 2 egunetako denborak. Orio gaur bai, baina 2 egunetako denborekin 3. tokira. Orain bai, Ondarribiak 40:082, 3 segundura, Urdaibai 40:06, 3. Orio 40:19, 4. Zierbena, gero Kabo, Santurtzi, Donostiarra, Ondarroa, San Pedro, San Juan, Tiran eta Kaiku. Antxon Uriarte, txamponaren bestaldea Urdaibai, egunon. Bai, egunon. Beno, sufritu dugu azken paladar arte, Bueno, horron gariz, ja erditziko nantzi, otorgaiz, 6 segundu, 7 segundu, sortzi, denbora ustengo sortzi, damenak agun emanduzko, ja, atauzko guztize. Itxasoak egun batean ematen dizunan bestean kentzen dizu, Bueno, hori itxasuak izan dan. Oain zitutu zan, kali zalan guztan dizen, hori zati horren balde da. Gotorraiz ilusio guztia ziraztire, da iraztira ondarraize, da zuezonak ondarraizeri. Ondarraizek eta hori zope, hori zozan estropa dintzagoen.
Kristo estropa ditxabia. Bueno, baina ezin ukatu atzoko errenta polit horrekin, naiz eta itsasoan errenta horrek ez du askorik esan nahi, suposatzat, amorratuta egongo zaretela. Hori bentakia ikenduzko, Lan guluzin, po segundo duzuzkun, bentakia gero horri migari ez eurekaz, akaun pentsatu, alia izeniko, zazpire, zeire, errekupaten matzago, ez da benda, atxoko batuek ez du atrapa, hori piko, noti notzut, atxoko palkoek ez du atrapa. Bueno, gaur 3. gainera, horiok markatu baitu eguneko denborarik onena. Bai. Bueno, gaur 3, punto bat galdu bakarrik. Komuto generalin 2. gatu gari atxota gaur. Puntutan bat, 10 intxagu, boain beratzi usta bere. Bueno, gozatu, edo nolare, estropada bikaina ikusi dugu eta. Gozatu, ez da itxengo, triste bai zukon da gente. Herri bermio torratzu giro autobus, da pen izan da hau estropa ditxitzi holan alakuz. Haulan diz estropadak, ez da automozun hartu midu. Zizke horretxek ez du ernak. Hori da. Eskerrik asko, Antxon. Zeueri, Zer den kirola, oso denboraldi ona egiten ari da Urdaibai, liderra da, 176 puntu ditu, Hondarribiak 157. Baina ikurrina iaia eskutan zuten atzoko errentarekin eta Hondarribia buelta eman dio egoerari. Eta aurrez, bai Euskadiko txapelketan ere, Hondarribia leketion aurretik sartu zen, Espainiako txapelketan Zierbena, eta jakina horrek liderra da, baina min ematen du. Edon hori ematen dio. Orain arteko bandera garrantzitsunak astindu ez dituztelako, ez da, baina begira, Urdaibai lider sendoa, baditu, 9 puntuko tartea badu, eta ongi bideratua liga. Bueno, 2. Hondarribia, gaurkoa 3. Garaipena, baina egon. Hemen jarri dute hori garbi, baina izugarrizko lehia da, ikurrina hor da, puntu banaketari begira alderantziz, ez. 3. ikurrina hor da, ikurrina Totorea, Zarauzkoa, baina jar dezagun Hondarribia hor, dagoen bezala, horiok ikurrina badu, baina 2 jardunaldi irabazi ditu, eta Urdaibaik baditu bat Galizian eta beste bat atzokoa, beste 2 jardunaldi irabazita, baina ez nahaztu jardunaldiak eta ikurrinak, hoiek ikurrina dira. Banderak orokorrean eta zailkapenean hortxe da. Eta beste albistea Bekaldean, gaurko egunak ekarri digun beste albistea, Bekaldean dago, San Juanek 35 puntu ditu orain, Tiranek 31, 4 puntuko diferentziarekin joango da, beheko lehia hori argituko duen azken estropadara, azken estropada pare hori egitera Galizian, San Juan. Eta, bada altxorra. Oso aipagarri. Eta gero joerari buelta ematea. 8 estropada atzetik ibili ostean, hori puskatzea eta gainera Kaiku eta San Pedro tartean sartzen. Patroien zelkapenean, Joseba Amunarrizek 3 puntu gaur, Borja Gomezek 2, Eneko Bilbaok bat, lidertzan Etxegoien 13 punturekin, Amunarrizek 9, Larrinak 8, eta kontuan ardezagun, Etxegoien, San Pedroko patroia zelkapenean 9 dela, eta azken 2 estropadetan San Pedro ez dela izango, lehen 8 bakarrik arituko direlako Kontxa ostean, Bermeon da Elkorte Inglesen, etor daiteke hor aldaketa. Eta beste datu bat ere, gaurko luzeak aztertuta. Brankaz, 2 Hondarribia izan da honena. Baina poparian, bai 2. eta baita ere 4. Orio. Biak 2. kaletio joan dira, Hori. Eta gainera horiok azken buelta horretan 6 segundu sartu dizke Urdaibairi eta Hondarribiri. Eta 2. 5 Hondarribiri, 9 Zierbanari, 10 Urdaibairi. Egan egiten etorri dira gaur oriotarrak, atzo ez bezala. Atzo azken aurreko izan ziren 2 luze horietan. Atzo egun txarra, lehenen aipatu du, irabaztera etorri eta zer aldatu da, egun batetik bestera, zer aldatu da, kuadrilla, 6 mutil da bat, baina, oso kuadrilla onak atera eta 2 egunetan, zer, estorpadan ez ondo sartu, presak hasi, arraunketik ez sartu, eta kitxo, horixe. Poliki, orantxe, Bermeotarrak etorriko dira. Bermeotarren maillota, Eneko Bilbaoren bizkarrean izango dugu, lideraren maillota, baina gaur tristura puntu handiarekin joango dira, Ibon. Zalantzari gabe. Elastikoaren bila. Atzoko aurkezpenean esan genuen, hau berez, bere utxean helburua baita. Kontxa, Liga, Zarauzko bandera.
urteko bandera haundienetako bat, eta gaur, Zapore ningotxarekin, joango dira Bizkaia aldera, eta aipatuko nuke, Mikel, atzo une batean, Hondarribia, 14 segundu atzetik ibili zen, hor, eusten jakitea izaten da, gakoa. Ez erortzea. Ez erortzea. Segi, etorriko duk, bai etorri ere, eta bai aprobetxatu ere. Eta, kirolean, arraunean, momentu honak, luzatu eta txarretan, eutxi nola bitere. Hortan, oso ongi... Gaur ere gertatu da hori. Hondarribiak bigarren luzea zoragarria egin du, baina laugarren luzearen hasieran Bermeotarrak hurbildu egin dira. 6 segundora. Une batez, Ikurriña berriro kertenetik helduta zuten. Baina, etorri eta bukaera hortan, Hondarribiak hor eman du berriz kolpea. Etorri aldia aprobetxatu. Zukutu egin du. Hori da, minutu terdi falta zela, hor olatu bat hartu, hori hobeto aprobetxatu du, eta azkenean, ginda, gaurko garaipenari, orduan txegarritia. Hortxe da Eneko Bilbao. Euskolabe Ligako liderra, Urdaibai da. Euskolabe Liga irabazteko favoritoa, Urdaibai da. 9 puntuko errenta du, eta 4 estropa da, falta dira. Errenta oso ona da, 9 puntukoa. Baina, gaurko Ikurriña preziatua, Hondarribiara joango da. Eta, esan dezagun, hau, psikologikoki oso baliotsua dela Hondarribiarrentzat. Besteak beste, demoraldian zehar bandera oso bereziak, dana dira garrantzitsuak. Baina Euskadiko txapelketaren bila junda, kolpea eman zuten. Hori da, eta bigarren bukatzen. Eta zarautzen buelta eman, hori da. Errenta jan, eta berriro Ikurriña. Eta bigarren bukatu ezkero liga, oraindik, 9 puntu Urdaibaira, ez dezagunaztu Zierbena 7 puntura dagoela. Bigarren bukatuta ere, zarautzen irabazita eta horrek beste zera bat izaten. Hori, balorazioa ligari buruz bakarrik eginda. Eta baldin bagoaz, iraileko lehiara, Donostiara, honek asko emango dio, baina Donostiara nik uste du danak joango direla Hondarribia sentsazio honekin orotara, baina esan dute, lehenengo egunean 8 segundo galdu benitu. Bermeotarrek, lehenengo egunean ikaragarri, ibili ginen, baina bigarrengoan ez genuen asmatu. Ezin eutxi. Hori jotarra, Zarauzko Ikurriñan bigarren egunean onenak izan gara, zoragarri ibili gara. Zoragarri ibili baina lehenengoan pekatu egin gero. Lehenbizikoan pekatua, eta behar bada, eta hau, zale eta aditu gehienek aitortzen diote Hondarribiari, erregularrena edo gutxien erortzen dena behar bada Hondarribia izango dela. Ez duela, ez dakipa, gorabera gutxiago. Orio batek, Urdaibai batek, estropa hona ateratzen duenan, beste dizira bat egiten aldu, ez dakit, behar bada bai, baina erregular, eta fidagarri, abegira. Hor da Amunarriz, hori Irifarrea. Bai. Hori Irifarrea. Txapela. Euskolabelen txapela. Bigarren aldiz Hondarribiarentzat, ez da sorte berezia ez dute hemen, Iaz, estropa hona bai, baina segundu gutxegotik... Urte askotan izan da, Zarauzko Ikurriñan garaile izatea helburu Hondarribiarentzat, eta ondo ospatuko dute gaurko hau dudari gabe. Gogoan dut, 2006an, aurretik nola ziren, Orioren aurka, Oriok azkeneko minutu terrian olatu bat hartu, arrexe behartzuen lehenbizikoa, ez dut azteko, holdo diazen disgustua. Hor da, Zurruka alkate jaunaren eskutik, Ikurriña, uxu eman, eta orain indarra handiz astindu. Hor ere, bere arraun luzearekin bezala, indarra eta abilezia, dena erabili behar da. Oitura ere bai honek, honek asko astindu ditu. Garaipen zoragarria, haundia gaur Hondarribiarrek zarautzen lorturikoa. Ikurriña haientzat da, eta 2 egunetan beste bat izan dute bizkorragoa. Bai? Lehenengo egunean Urdaibai, eta bigarren egunean hori jo. Hori da, lehen esan duguna, erregulartasun balore hori, horrek, balioan jartzen du erregulartasun hori. Aldaketa bat eginda, lehenera ipatu dugu, Udabe errekuperatu, eta gaur lehorrean pelazko geratu da. Eta arrobiko 10 mutilekin. Bai. Arrobiko 10 mutilekin. Hori zeran irabazi zutenean Petronor banderan ere, horaipatu denuen. Aurten gainera, iazko taldearekin alderatuta Castrillon eta Urangak taldea utzi dute, eta haien erreleboa beratik etorri da.
Meltxor Amunarriz bat, Belaskok estropada batzuk jokatu zituen, eta Gorka Egiazu, bigarrenak, Arrobiko bi mutilekin, bete dituzte, eta horren nik iruditzen zait, da ematen dioa beste zera. Zorionak Hondarribia. Gora ezagun, aurrez, Eusko Tren Ligan, Ikurriña, San Juan darrentzat izan dela, liga ere bai, liga oraindik ez dago erabakita, liga hau erabakitzeko, 4 estropada falta dira. Hurrengo asteburuan bi Galizian, larun batean Moañan, igandean Boiron, eta iraileko 3. asteburuan, Kontxako lehia handiaren ostean, Donostiako banderaren garaile erabaki eta gero, azken bi estropadak bata Bermeon, lideraren etxean, eta azkenengoa, El Corte Inglés bandera, Ibaitzabaleko uretan. Ea denbora dugun, protagonista hori inguruan badu, Sara Gandara lankideak, eta pres baldin bazaude, aurrera Orbañanos jaunarekin. Bai, Hondarribitarren prestatzailea abordatu dugu uretan, izan eroso zaila da gaur hemen elkarrizketa lortzea, zorionak. Bai, eskerrik asko. Beno, 8 segundo pasatzeko errenta zeukan Urdaibaik, itxasuan hori ez da ezer, eta gaur demostratu duzue. Bai, ala da, zauzta bezalako estroparen mugaten askotan barru eiteko largo goietan segundu galdu edo irabaziteia, ez? Orduan, gendun esperantzak gaur gure aukerak izango genitula. Ez da erretxa izan, eta egia esan, irutzi zait atzo irabazi gendula bandera, atzo estropa hona ingendun, danan kaskora jarritzeigun, eta gero erakutsi zuten mutileak egia esan azken luze hortan, zehose gertu esio gehatu ginala, eta alde hortatik balio izan digu gaur hobeto ibiltzeko. Badakit arraunean ez dela ibili, uretan bai, ez dakit nola bizi izan dituzun azken segundu minutu horiek ikusita olatu hartu, utzi, errenta beraz joala. Bai, ala da, gehien bat, ikusi azkenengo luzea, 11 segundukin ginala ziabogan, baina ez dizut, barruakako luze horietan askotan galdu eta irabazitea, orduan ezin dezu konfiatu, ez? Eta ondo indegu, azken luze hori, azken momentu arte irutzei ondo itzi joula, eta oso pozik garaipenakin. Zenbaterainoko beharra zeneukaten garaipen bat eskuratzeko? Ez, egia esan, aurten lasai gabiltza, lasai, obeintzat oso pozik gaude egiten agian lanakin, eta alde hortatik, zorion dut eskertu berra arraunariri. Aurten Kriston jarrera eta beraien aldetik andana jartzen nahi dira, eta irutzaik emaitzetan ikusiteala, eta posi beraien gatik. Baldera hau irabaztea, Zarauzko Ikurriña irabaztea beti da prestigio handikoa. Hau irabazita, zeintzuk helburu dituzu aurrerantzean? Bai, pausoka, ez? Jungo geha egile esan, estropada guaz, oain arte oso estropada politakin ditugu, garaipen politak elortu ditugu aurten, eta aldertatik berriz eberdin jarraituko dugu. Albaldima bintzat, urrengo estropadetan alik eta magik onena ematen. Mikel Orbañanos, eskerrik asko, gozatu, zorionak. Bale, eskerrik asko zara. Zorionak Hondarribiarrei, garaipen harrigarria lortu dute gaur hemen Zarauzko Ikurriña haientzat, esan bezala, atzo, Bermeo azkarrena izan da, eta gaur hori jo, baina hau kirola da, erregularra izan behar zara, asmatu egin behar da, Ibon Gaztañazpi eta Hondarribiarrek asmatu dut. Hori, eta nahikoa esan du Mikel Orbañanos, nik uste dut atzo irabazi genuela, une txar horretan nola heldu genion, eta bukatzeko zer esan, askotan jendea galdetzen du, zer du Zarauzko estropadak, zer du, hause, gaur ikusi dugun, xarma hori, estropada denek ez dutena, olatu ere berezia, popareko gaur lantzagiro hau du Zarautzek, eta benetan zoragarria gaurkoa ere. Bueno, Sara, minututxo bat agur esateko. Bueno, Mikel, zer esako dizut, benetan zaila dela uretan mugitzea, benetan zaila dela arraunlarien gana iristea, baina edo nolare entrenatzailei. Bihotzez eskertzen diegu gure katamaran honetaraino igotzea, uretan dena desberdin ikusten da, beti esate dizuet gauza bera, baina eske egia da, hor zaudete zeuek, eta itxasoan hemen mugimendu ikaragarria dago, eta bera, suposatzen dut, arraunlariek gogotik lan egin behar izan dutela gaur, emaitza hon bat lortzeko. Hondarribitarren posarekin gelditzen naiz eta nola ez, Bateleren posarekin. Gaur 5. irabazi baitute Zarauzko bandera hau, ligaia eskura zuten, 5. baita ere errezkan, baina lortu dutena handia da gero. Beraz, datorren aste bukaeran ikusiko dugula elkar Galiziako estropadetan, Mikel. Ederki, eskerrik asko, lantalde osoaren izenean, zorionak, San Juan darrei, garaipen handia lortu dutelako emakumeetan, gizonezkoen estropada ere, ez dute astuko, San Juan darrek, gaur 3 puntu sartu dizkiotelako tirani eta mailari eusteko posibilitate hori playoffean, behintzat defendatzeko errezago dutelako,
eta sorionak Hondarribiari egun ikaragarria izan delako gaurko hau haientzat. Eta Ibon Gaztañazpi, indarrak hartu. Galizian urrena, ez da? Galiziara, jauna. urrengo larumatean handugu itzordua Moaña. Antxe izango gara, sorionak Hondarribia eta San Juan. Ederki, bagoaz, mila esker, eta beti bezala, gora traineru estropa.